Egindako eguna, oztuta alaitu gaitezen, aleluia. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Hane maiteok, prestagaitezen Eukaristia hau bizitzeko, lehenengoz, erruki eskaturaz jaunari. Jesus jauna, aitagana garamatzen bidea, erruki jauna. Jesus jauna, herri guztiak argitzen dituen egia, Kristo erruki. Jesus jauna, mundua eraberritzen duen bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltzua, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zeruko erreinua lurrekoa baino maiteago izaten irakatsi zenion Bentzezlao martiri santuari. Emaiguzuaren otoitzari esker, geure buruari uko egitea, zuri bihotz guztiaz jarraitzeko, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizea, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zakariasen profezia liburutik. Audio jaun ahal guztidunak. Etorriko dira oraindik Jerusalemera herriak, eta hiri handietako bizilagunak. Hiri batekoak bestekoengana joan eta esango diete, goazen jaunaren bila, jaun ahal guztidunaren mesedea eskatzera. Eta erantzungo diete, bagoaz gu ere. Herri asko eta nazio indartsuak etorriko dira Jerusalemera, jaun ahal guztidunaren bila, eta jaunari mesede eske. Audio jaun ahal guztidunak. Egun haietan, hizkuntza arrotz bakoitzeko 10 gizonek, soineko ertzetik judu bati heldu eta esango diote, zuekin goaz gu ere. Jainkoa zuekin dela jakin bai dugu. Jaunak esana. Jainkoa gurekin da. Jainkoa gurekin da. Horra, mendi santuaren gainean oinarrituriko hiria. Jaunak Zion hiria maiteago, Israelgo beste bizitoki guztiak baino. Jainkoa gurekin da. Ona jaunak herrien zerrendan idatzi. Han jaioak dira haue guztiak. Eta dantzan eginez kantatuko dute. Guztiek Zion zugan bizilekua. Aleluia. Aleluia. Gizonaren semea besteen zerbitzari izatera etorri da, eta bere bizia denen alde ordainsari ematera. Aleluia. Aleluia.
Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Jesusek mundu honetatik eramana izateko garaia zetorkialarik, Jerusalemera joateko erabaki hartu zuen. Mandatariak bidali zituen aurretik eta Samariako herri batean sartu ziren, Jesusi ostatua prestatzera. Baina herrikoek ez zuten hartu nahi izan Jerusalemera zijoalako. Hori ikusirik, Santiago eta Joan ikasleek esan zioten, jauna, aginduko ahal dugu zerutik zua jaitsi eta kiskal ditzala. Baina Jesusek haiengana itzulirik haserre egin zien eta beste herri batera joan ziren. Jaunak esana, nahi maiteok ikusi dugu, nola lehenengo irakurgaian, orainikan judeotarren artean zeudela, eta bazekala bere arrazoi handia Jerusalema joateko, eta hori judeotarrak maite zituen joatea, peregrinazio hori egitea Jerusalen zuen beren buruko eta santutasunen nolabait etxea. Jainkoa beran zegoela. Baina, badakigu historikoki, nola Samaria beti ere pixkat kanpo zibilizela judeotaren erlijiotik, beren berezitasuna zeuken, eta gaur evangeliok esatigu nola Jesukristok eta bere disipuluak nahi zuten nolabait ebaki, bidea zuzenagoa egin Samariatik pasata. Baina, azken finean, bildur ziran batez ere apostoluak. Eta Jesusek esaten diete, goazen Samaria bidea hartuaz, eta han ere nola ala, erreinua, jainkoaren erreinua, predik hori egin behar dugu. Boz hori eman behar dugu. Eta alaxe, jarraitzu duzte, eta hori uste eta ala, budenontzat, nolabait, gure misionaritza oinarri honak eta sakonak ematen dizkionak. Nolabait, ez dugu izan behar herri baten aurka, edo halako klase baten aurka, edo evangelioa denuntza da. Eta evangelioa zabaldu behar dugu edozein herrietan. Edozein herrietan, bai, gure testigantzaz, beti, gure testigantzaz, baita ere askotan ara joan beharrak. Misionariak eta mila modutan, gaurko egunean, ez dira bakarrik beste herrietan joten direna misionariak, baina bai ere, borondate honeko jende asko, beste herrietara eta joaten dira eta on asko egiten dutenak. Dagileak eta, edo zer gauzetan, irakasleak eta bar. Horregatik izango nuke, gaurko evangeliorek laburra izan arren eta detailetxo bat, historikoki esplikazioa daukana. Samaria eta Judea eta Jerusalem da, hoi danak ez ziren, bata bestiek ikusire zitzuen. Eta orduan, zuk izan zen, guazen, Samariatik, bide hortatik, Jerusalemera. Eta bere atxe, arazoa azaldu zen. Ostatu hartuko dugu? Samaria hartu behar daukau, gaba gainean daukau. Eta, ala gertatzen da, joan, eta ez dute zer jakin nahi. Baina Jesuk esaten diote, hor gehatuko gara. Samarian ere geure geldialdia egingo dugu, eta nola ala, erakutsi behar dugu, ez dakaulako gorrotorik ez batentzat, ez beste herrientzat, eta denontzat etorri naiz. Eta, oso gauza erreze izan zen, pasa bat izan zen, gaua pasatzia bakarrik, baina guri beti gelditzagu hori testigantza handi bat. Nahi nuke esan, ez degula izan behar, geure artean bildurrik, edozein herritara joateko, testigantza hori, Jesukristoren testigantza hori aurrera eramatea. Nahi nuke esan, mila modu daudela. Kristauak aldira, kristau ezela, kristau hori aurrera eramateko moduan. Ez dira kristauak ez dira, baina testigantza beti eman leike hainbat urtean alegina egin digun bezala, musulmanen herrietan da, testigantza, Jesukristoren testigantza hori ematea. Nahi nuke esan, bihotzonekoak baragera,
bihotza oso barrunti badaukagu, zango nuke, bestentzat irekia, onartu izango gara. Normalki onartu izango gara. Horregaitik esaten nuke, gaurko evangelio horrek garrantzitasun handi hori daukala, Jesus esaten dute, goazen herri horren erditik, bildurrik gabe. Eta geure testigantza emango diogu, baita ere herri horrei. Eta hori izango nuke, gertatu leikela geografikoki, horretan bezala, o sozialki. Gaur, askotan zalike, laga jendea, geure moduen bizi gaitezen da, laga bestiari nahi duena egiten. Ez, beti testigantza hori emateko preste egon behar dugu. Jesus berak ez digun bezala, beti, eta San Paolek ala esaten dau, beti egon gaitezen prest, Jesusen testigantza hori emateko edozein tokitan, edozein situaziotan, da edozein jendeeri. Izan beharko du, nola baite, zango nuke, testigantza bat ez egozer modukoa, bere etapak izango ditu, bere denborak izango ditu, bere, zango nuke, nola bait, zai egotea noiz moituko dan herri hori, o jende hori, baina beti ere guk eman behar dugu, testigantza hori Jesusek eman zuen bezala, eta ez bildur izan, nola bait, herri hori tartean pasatzeko, hau bezala, apostoloa Jerusalem bidean, edo behoien artean bizitzea, beste bat gehiago gerera, baina toki hortan gure testigantza osoa eman jendeari. Gaurko evangelioak, pixka bat berezia da, baina azken finean aurkitzen dugu Jesusen izaeran da Jesusen bizi moduan, denontzat bialduak gerela. Elizelkarteak, Frantzisko Artzain Santua gogoratzen duen egun honetan, egin dizaizkiogun eskaria jangoikoari Jesus jaunaren bitartez. Aita Santu, Gotzain eta Elizu Artzain guztie bete dezatela arretaz, eta Jesusen Artzain maitasunez, Jainkoaren herri santuaren zerbitzurako eman dieten eginkizuna. Eska dezaiogun jaunari. Politikan, gizartean naiz ekonomian, agintea eta ardura dutenak antola ditzatela erakundeak eta egiturak denen onurarako, eta bereziki behartzuen onerako. Eska dezaiogun jaunari. Jainkoa aintzat hartu gabe bizi direnek entzun dezatela beren barne muinean gizakiak dituen galdera nagusien oihua. Eska dezaiogun jaunari. Gure elizbarrutian eta parroki elkarteetan izan ditzagula apaiz zerbitzua onartzeko prest egongo diren bokaziodunak. Eska dezaiogun jaunari. Irizita dira zugana gaino, otoitzean ari zaizun eliz elkartearen oihua. Eta zuk urrikaldurik bete ezazu eskatzen dizuna. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa. Zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau.
lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Behinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedeinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Isur ezazu jauna, zeure bedeinkapena, gure emaiz hauen gainera. Zure maitasunak zutu gaitzala, maitasun horren indarrez garaitu baitzituen. Don Benzeslao santuak bere gorputzeko oinazeak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna eta guzti santu, jainkoa alguztidun beti ereko horri. Martiri santuak goratzenean, zu goratzen zaitugulako, eta haien martiritzako sufrimenduetan, zure indarrearen egintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez fedegartzua. Zuk sendotzen iraupenean eta garaipena ematen hiltzorian Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregaitik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abesten adoratzen zaituzte, eta guk ere aingeru guztiekin batean, beti eta beti abesten dizu. Santu, santu, Santua, giren guztien, ainko jauna, zeru lurrak, beterik dauzka, zure distirak. Osana, zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean, datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egitzazu bada, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorpuz, eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio gonetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna,
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan, Jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan, Jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenide eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutzeari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diogun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu, Jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure Jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldi guztietan, Jaunaren pakea beti zuekin. Angoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki Jauna. Angoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki Jauna. Angoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotza, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontzua Jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat, zendatuko naiz.
Gasundanen iturria, zeko gure egarria. Hor zaude Jesus, aldarean, gorden naiz zaitun bihotzea. egin dezagun otoiz. Hartu dugun Eukaristiak indartu gaitzala jauna, Benteslao martiri santua indartu zuen bezala, bai zure zerbitzuan leial agertzeko, bai bere nekaldian sendo irauteko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Bedenka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.